Karemeganetik harago, Nez Mijailova edo Eskadarlilla bezalako kaletatik, museo eta monumentuetatik harago, bada beste Belgrado bat. Bidaiarien gideetan eta blogetan agertzen ez den Belgrado. Turismo konbentzionalari modu zibilinoan eskutatua. Brutalismo sozialistaren Belgrado. Jugoslavia iragana duen Belgrado. Niretzat hiri hau eta bereziki Novi Beograd erabateko funtzionamentuan dagoen balizko utopia sozialista urbanistikoaren adibiderik onena da. Jugoslaviar ereduarekiko hirigintzarik leialena duen hiria. Bulebar zabalak eta proletarioentzako eraikin ordenatuekin. 20. mendeko bigarren erdiak Jugoslaviaren gorakada ez ezik, gerrarekin suntsitutako Belgradoko hiribururen berreraikuntza eta garapen bizia ikusi zuen. Hiri populazioa etengabe hazten ari zen, eta haren beharrak, neurri handi baten, hiriburu simboliko berri baten nahia gainditu zuen. Hala ere, Jugoslaviak ez zien uko egin bere herritarrentzat etxe bizitza duinak eraikitzeari, eta aldi berean, arkitektura modernistako eraikin original eta nabarmenak sortu zituen. Bigarren mundu gerraren ondoren, estatuak Novi Beograd sortu zuen. Auzo berri honen oinarrizko azpiegitura gazte birgadek eraiki zuten. Autogestio sozialistaren ideologia gogoan zutela. Jenez dorrea, errealitatean, 35 solairu eta 115 metroko altura duten dorre bikote bat da. Aireko zubi batez elkartua eta espazio kapsula baten antza duen jatetxe birakari batez koroatua. Dorrea amaitu zutenean, Belgrade eta Jugoslaviaren simbolo berria bihurtu zen. Herrialdearen ambizioaren beste froga bat, eta hiriaren aurrerapen teknologikoarekiko konfiantzaren simbolo bat. Jenez dorrea ez da egitura ikaragarria soilik. Jugoslaviaren eta mendebaldeko munduaren arteko muga irudikatu bat ere bada. Harri eta hormigoi bihurtua. Brutalismoaren adibiderik esanguratsuenetako bat. Oraindik ere, isilean gordetzen du existitzen ez den herrialde baten oihartzuna. Baina bere ametsa altuera bakoitzean zintzilik jarraitzen du. Blokobi. Zabarren eskerraldean, Belgradok horizonteari ateak zabaltzen dizkion lekuan, 20. mendeko hirigintzako esperimenturik handienetako bat altzatu zen. Novi Beograd, eta haren barruan Blokobiak. Langile modernoen bizitzari erantzuteko pentsatuak. Bloke vertikal hauek gorputz bakar baten moduan antolatzen dira. Hemen, arkitektura ez da objektu bat, bizitzeko modu bat da. Etxe bizitzak modu harrigarrian pilatzen dira, eguneroko monumentu bihurtuta. Komunitatearen ideiari, keinu egiten dioten eskulturak bizidunak balira bezala. Guztira, 70 blokobi daude, kubo eta dorre brutalistetan pilatuak. Ia 200.000 pertsonaren lan kolektibotik sortu ziren blokobiak. Herrialde baten proiektua izan zen, eraikuntza fisikoa eta ideologikoa aldi berean. Lehen begiratuan hotzak edo izugarriek dirudite, baina hemen bizi direnek badakite dorre bakoitzak bere arima duela. Hormigoian gordetzen da oraindik ere Jugoslaviako amets baten oihartzuna. Herriarentzat eta herriarekin eraikitako hiriarena. Agian Blokobi ez dira utopia perfektua, baina bai, behintzat behin, komunitatea erdigunean jartzen zuen hiri bat eraikitzen saiatu zirela gogorazten duen lekukotasun bizia. Rudo eraikinak. Ekialdetik Belgradera hurbiltzen den orok gauza bera ikusten du lehenik. 3 erraldoi hauek. Belgradoko ekialdeko atea deitzen diotenak. 3 etxe orratz brutalista, hormigoizko zeindariak balira bezala altzatzen direnak. Behiala etorkizun sozialista eta modernoa amestu zuen hiri baten isilpeko sentinelak. Haren formak metalesko tornuen antza dute. Langileen lorpenak eta Jugoslaviar iraultza sozialistaren arrakastak zuzenean iradokiz. Dorre bakoitzak 85 metroko altuera eta 28 solairu ditu.
Aur parke batek emoten dio bizitzaguneari. Rudo ez dira eraikin soila, oroimena dira, ikurra dira, hormigoian zizelkatutako amets jugoslaviar baten astarna bizia. 3 arre batente Belgradoko ekialdeko muga zaintzen. Novi Begorradeko ZIP 3 eraikina. Zementuzko eta kristalaren jasko eraikina ezinezko formekin. Multzo arkitektoniko honen masa izugarria dinamikoki elkarri lotutako hainbat eraikinetan banatuta dago. Eta horrek, espazioaren giza pertzepziotik gertuago dauden dimentsioak ematen dizkio multzoari. Plano horizontalak eta eraikinaren goiko aldeko elemento kubiko bereizgarriak sartuz lortzen da. Multzo arkitektonikoaren oinarria modu funtzionalean antolatuta dagoen arren, espazioaren ikusmoldea nekez ikus daiteke puntu bakar batetik. Parapeto horizontales eta pilastra vertikales osatutako erretikula dinamiko ugarien ondorioz. Eraikinaren leiho laukizuzen laranjek Belgradoko kutsadura trinkoa zeharkatzen duen argia islatzen dute. Inguruan dituen jugoslaviar langilei omenaldia egiten dieten estatuen gainean. Akademia Mediko Militarraren eraikina Belgradoko Banjika auzo urbanoan kokatzen den ikur arkitektonikoa da. Hiriko lekurik ederrenetako bat, Banjika muinoa. Marmol, kobre eta aluminioz estalitako eraikin erraldoia da. Forma bereziki dinamikoa du, baina aldi berean oso minimalista. 70ko hamarkadako arkitektura belgradarrentzat berritzailea. Zona nagusia 2 zatitan banatzen da. Oinarrian, ertzak biribildu dituen gurutze erdi baten forma du, eta zutabeen gainean altzatzen da. Horrela, egitura flotatzailea eta kolosal baten inpresioa ematen du, bere handitasunagatik libururatzen duena. Fatxadan, banda horizontalek nagusitzen dute, betearen eta hutsaren arteko harreman argian. Horrek, eraikinaren altuera eta tamaina sentsazioa txikitzen du. Bere hildo futuristek Star Warseko eszenatokiak ere gogoratzen dituzte. Toblerone eraikina Belgradoko arkitektura brutalistaren adibiderik deigarrienetako bat da. 1973an amaitua, 17 solairuko eraikin honek oinarri ezagonala eta kanpora ateratzen diren balkoi triangeluar bereziak ditu. Izena ematen dion txokolate zuitzarraren formak gogorarazten dituztenak. Denborarekin Kalaburma auzoaren ikur bihurtu da. Diseinu bereziagatik eta balio historikoagatik ezaguna den monumentu urbano bat. Ni bereziki liduratu ninduena eraikin inguruan ibiltzean nola aldatzen den izan zen. Nola eraldatzen den. Nola zabaltzen eta tolesten den. Angelu bakoitzak geometria desberdin bat erakusten du. Tobleronea brutalismozko organismo bizidun bat balitz bezala, behin eta berriz forma berria hartzen duena. Sala Pionir, 1973an inauguratu zen. Eta ordutik, Europako kirol lehiaketa handien egoitza izan da. Batez ere, saskibaloikoak. Kanpoalde oso berezia du. Bere silueta ikuspegi guztietatik bereizten dena, hiriaren hormigoitik bertatik sortua dirudi. Brutalismo sozialistaren, egiturazko espresionismoaren eta etorkizunari begiratzen zion lehen postmodernismoaren arteko hibrido ausarta. Urdina eta horia, ez soilik apaindura, baizik eta garai baten oroimena argitzen duten koloreak. Arkitekturak eta kirolak, espazio komun, ia sakratu bat eraikitzen zuten garaiura. Pionir ez da kiroldegi bat bakarrik, Belgradoko historiaren kapitulo bizia da. Arte garaikideko museoa da Belgradoko nire eraikin gogokoenetako bat. Batez ere, beste ibai ertzaldetik, Kalemeganetik, begiratzen dudanean. Barrualdearen kontzeptua berezia da. Solairu anitzeko egitura garden eta zabal bat. Hormarik eta korridorerik gabea. Solairu guztiak lotzen dituen eskailera zentral baten inguruan antolatua. Fatxadetan
zein estalkian dituen kristal handiek argi natural ugari sartzen dute. Lanak, obrak, modu paregabean argiztatuz eta museoa bere ingurune naturalarekin lotura estuan mantenduz. Zabartzean eta bestealdean Kale-Medgan ikusita. Ezaugarri horiek guztiak konponbide original bat osatzen dute, bizitaria harrapatzen duena. Ez da harritzekoa elkarguneko kristala ezizena jasotzea. Maiatzaren 25-ko kiroldegia eraikin modernista ikusgarria da. Bere berezitasuna arkitektura eta egitura arloko arrazoiketen arteko sintesian datza. Eraikinaren volumen nagusia, oinplanoan triangeluarra dena, 15 metro altxatzen da oinezkoentzako itsas pasealekuaren mailatik gora. Erdiko nukleo bakar batean sostengatzen da. 2 gogailu arku eta espiral bikoitzeko eskailera bat hartzen dituen egitura. Hegalandiek eraikinari ia levitazio sensazio bat emoten diote. Konplexu osoa triangelu ekilateroetan oinarritzen da, bere modulo funtseskoan. Jugoslaviaren museoa izen ezagutzen den konplexua Dedinje auzoan kokatua dago. 3 eraikinek osatzen dute, Maiatzaren 25-ko museoak, Museo Zaharrak eta Tito mausoleoak. Espazio guztiak denboran zehar Jugoslavia sozialistaren gorenera bidaiatzeko sensazioa sortzen diote bisitariari. Maiatzaren 25-ko museoa da konplexuko eraikin nagusia. Jugoslaviako arkitektura modernistaren maizulan bat da, eta barrualde bikain kontserbatuak ditu. Kanpoaldean iturri zirkular eder bat dago, eta eskalinata erdi zirkular bat ere. Bertatik, Belgradeko hainbat eraikin ikus daitezke ikuspegi pribilegiatu batekin. Fatxada nagusiko elemento apaingarririk nabarmenena, sarrean nagusi den mosaikozko horma irudi ikusgarria da. Bertan, 6 irudi estilizatu ageri dira, 3 fusilak daramatzate, askatasunaren aldeko borroka partizanoa simbolizatuz. Beste 3 berriz kuboak dituzte eskuetan, gerra ostean Jugoslaviaren berreraikuntza irudikatuz. Mosaikoak efektu bisual ugari sortzen ditu. Unkitu egiten du bere indar simbolikoagatik, baina soiltasun eta garbitasun arkitektonikoaren sensazioa ere transmititzen du. Eraikinaren ingurunera begiratuz gero, beste elementu batzuk ere nabarmendu egiten dira. Aluminiozko beirazko fatxada eta harri zuriko parapetoak. Ñabardura gris eta beiz delikatuekin. Konposizio jugoslaviar modernismoaren berezko dotoreziarekin osatzen. Jugoslaviako Museo Aeronautikoaren kanpoaldea, kristalesko kupula geodesiko erraldoi baten itxurakoa da. Kurba modernistak eta beirazko panel geometrikoak ditu. Inguruan edaturik dauden lautada zabalekin kontraste nabarmena egiten dutenak. Ikuslearen arreta berehala harrapatzen du, eta nolebait, Munitzeko Aliantzarena bezalako futbol estadio modernoen antza ere badu. Gerraosteko Jugoslaviako arkitektura lanen artean, garrantzitsuenetakotzat hartzen da. Kanpoko zelai lau zabala ia hegazkin herri baten modukoa da. Barroko erakusketagunea, zirkularra noski, era monumental eta adierazgarrian diseinatua dago. Eta bildumako hegazkin gehiena ikus daitezke bertatik, angelu eta perspektiba ezberdinetan. Belgradoko azoka pabilioiaren eraikina, Jugoslaviako gerraosteko lehen proiektu urbano eta arkitektoniko erraldoia izan zen. 12 urtez munduko kupularik handiena izan zuen, eta gaur egun Europako handiena izaten jarraitzen du. Pabilioi hau gerraotzaren erdian zegoen ambizio jugoslaviarraren koloso isil bat bezala altzatzen da. Haren gainazalak oraindik ere Saba ibaiaren distira islatzen du. Jugoslavia ekialderen eta mendebaldearen arteko 3. bidea egitera ausartu zen garai hartako monumentua. Hamarkadetan, pabilioiak Jugoslaviak munduari emandako bezarkada antzestu zuen. Bere zabai erraldoiaren azpian, Estatu Batuetako traktoreek Sovietarkoekin batera
desfilatu zuten Belgradoko nazioarteko merkataritza azokan. Aurrez aurre zeuden bi bloke kupula beraren azpian bilduta. Kupula hormigoiz egina dago eta kanpoko hormak berriz beirazkoak. Kombinazio horrek diseinuaren erresistentzia eta sofistikazio teknikoa erakusten zituen. Dena den, teilatua ez da hormigoi trinkoz egina. Hormigoizko abearte kurbatu ugariz baizik. Gerraosteko Belgraden hormigoia materialutza baino gehiago zen. Manifestu politikoa zen. Jugoslavia horrela bloke eta kurba bakoitzean bere identitate sozialista, modernoa eta autonomoa aldarrikatzen zuen. Hormigoizko, beirazko eta ambiziozko erraldoia. Jugoslaviar sozialismoaren bihotzean eraikitako etorkizunaren zati. Zaba zentroa kongresuetarako, kulturarako eta negozioetarako pabilloi erraldoia da. Eraikina bi atal funtzionaletan banatuta dago. Bata, kongresu eta enpresa eremuak hartzen dituena, eta bestea, Europako hegoekialdeko osoko bilera aretorik handiena den areto urdin ospetsua gordetzen duena. Eraikinaren arkitektura apartatzat jo izan da. Novi Beogradeko Zaba ibaiaren ingurunean dotoreki integratzen delako. Tokia zabala, erosoa, argitsua eta bisitarientzat atsegina dela nabarmentzen da. Arte adituek goraipatu egin dute bere diseinu modernoa, lerro zehatzak, ertz eta silueta ezoikoak, argi zabalera handiak, terrazak ur jauzi moduan antolatuta, hormigoizko brizezolel elementuak eta kolore bizidunetako egitura arkitektoniko ikusgarria direla eta. Belgraden bihotzean, Danubio ibaiak Zabari susurlatzen dion lekuan, hormigoizko koloso bat altzatzen da. Angelu, gordin eta geometria ausartez osatutako labirinto bat. Belgradeko hirigintza institutuaren eraikina da. Hormigoiz zizelkatutako manifestu brutalista bat, nun Jugoslavia sozialistaren asmo kolektiboak oraindik ere hormen artean dardan egiten duten. Eraikina aldi berean erlikia eta organismo bizia da. Desagertutako nazio baten amets kolektiboen monumentoa eta Belgradoko etorkizun urbanoaren tailerra. Fatxada leio laukizu zen errepikakorren zaketaula bat da. Ertz zorrotzez inguratua. Konplexurik gabeko brutalismoa. Azken finean, Belgradeko gerraosteko arkitekturaren lorpen esanguratsuenetako bat da. Novi Beogradeko 28. blokeko eraikinen artean, apartamentu paraleloak dituzten bi eraikinak nabarmentzen dira. Belgradeko jendearen artean, televisorke izenez ezagutzen direnak. Ez izen horren jatorria, Josip Broz Titok lehen aldiz ikusi zituenean egindako iruzkin batean dago. Izan ere, bi eraikinak beige koloreko horma erraldoien antzekoak dira. Gainean, itxatxitako telebista txiki multzo handi batekin. Izan ere, sozialismo kolektibistaren espirituan eraikitako etxe bizitza eraikin hauek badituzte aintzinako telebista karratuak gogorazten dituzten lehioak fatxadan biluzegi baldarki itxatxita baleude bezala proiektatuak. Gaur egun, eraikina eztabaidagai da Belgradarren artean. Batzuei gustatzen zaie, beste batzuei ez. Azken horiei bere itxura estua eta esan ohi dutenez bizitzeko deserosoa iruditzen zaielako. 29. blokeko telefonogune automatikoa Novi Beogradeko erdialdean dago. Blokeko zonalde berriaren eta zaharraren arteko mugan. Blokearen egituran integratutako arkitektura industriaren adibide bikaina da. Bere formen ikusgarritasunagatik, bai adituentzat, bai publiko orokorrarentzat ere, arreta pizten duen eraikina da. Egitura bimaterial interesgarria eta berezia du. Proiektuaren izaera espezifikoagatik, bere konponbide zoikoagatik, eta diseinu atipiko, baino oraindik ere erraz identifikagarriengatik, eraikin hau garrantzi bereziko lan gisa hartu beharrekoa da. Gaur egun,
apartamentu eraikinez inguratuta dago, baina urteetan blokeko eraikin bakarra izan zen. Inguruko blokeetako aurrek, orain helduak, eraikin beldurgarri gisa gogoratzen dute, eta elkarri desafio egiten zioten eraikin bakarti horretara joateko. Jugoslavian, brutalismo estetikaren lehen aztarna argia, Novi Beogradeko udaletxearen eraikinean ikusten da. Eraikinaren fatxadaren artikulazioetan, hormigoi biluziaren erabilera arkitektuek funtzionaltasunarekiko eta printzipio brutalisten aplikazioarekiko zuten inklinazioaren ondorio argia izan zen. Egia esan, eraikin lagungarriaren diseinutik bertatik, sinema sozialista tipikoa dirudi, eraikin nagusiaren fatxada sendo eta indartsuraino, eta bi eraikinak elkarlotzen dituzten zubietaraino ere, guztia da ikusgarria. Beste zetasun interesgarri bat ere bada. Eraikinaren kanpoaldea sostengatzen duten zutabeek, teilatua barruantz tolestuta dagoela ematen dute higaduragatik. Baina hori diseinu ezaugarri bat besterik ez da. Eraikina bere karga propioaren ondoriz deformatzea saihesteko egina. Batzuentzat, Banjikako urbanizazioa sozialisten garaiko Belgradeko hiri lorpen handienetako bat da. Hiri barruko hiri txiki honetan, bi gauza nabarmentzen dira berehala. Hormigoi guzti hori, eta bai, landare dio paro guzti hori ere. Utopia sozialista txiki hau, non funtzionaltasuna beti izan zen faktore garrantzitsua, Belgradeko korridore berde urdinaren parte izateko sortu zen. 70ko hamarkadan eraiki zuten, Belgradeko hegoaldean, eta hormigoiaren gehiegizko presentzia auzoko 8 blokeetara eta 24 solairuko 5 etxe orratzetara mugatzen da. Hormigoi kopuru handia izan arren bizilagunen beharrak asetzeko behar den guztia dago. Parkeak, haurrentzako jolasguneak, ospitalea, ikastetxeak, merkataritza zentroak, kiroldegiak eta bilera komunitarioak egiteko guneak. Arkitektuen hitzetan, estilo modernista eta brutalistan diseinatutako organismo nagusien unitatea da. Belgradoko erdialdean altzatua, Beogradska hiriko edifiziorik ezagunenetako bat da. 1974an amaitu zenetik, Belgradoko ikur nagusietako bat izan da. Bere diseinu modernista ikusgarria eta garrantzi historikoa direla eta, Beogradska ez da arkitektura harribitzi bat soilik. Jugoslaviaren aurrerapenaren eta tinkotasunaren lekuko bizi bat da. 20. mendeko ikono modernista bat, eta sozialismo garaiko modernitatearen itsasargi bat. 101 metroko alturarekin eta 24 solairurekin Belgradoko eraikinik garaiena izan zen eraiki zenunean. Kristalez eta hormigoiz egindako fatxada ausartak Jugoslaviako arkitektura futurista irudikatzen zuen. Hiri garapenaren, ambizio kolektiboaren eta garai hartako oparotasun ekonomikoaren simbolo gisa. H formako oinarriak gutxi gora bera 75.000 metro karratuko azalera hartzen du. Eta horrek Serbia jauregia herrialdeko eraikin handiena bihurtzen du. Gobernuaren eraikin ikaragarri hau inauguratu zenean, Jugoslaviar arkitekturaren gailurtzat hartu zen. Bere beso zabalkurbatuek eta kristal zapaleko fatxada horizontala dituen sarrera pabilloi flotatzaileak, Le Corbusier gogorazten duena, itxura ikaragarria eta aldi berean delikatua ematen diotu. Danubio ibaiaren ertzean leunki finkatzen dena. Novi Beograd Jugoslavia osorako hiri bat bezala eraiki zen, eta jauregia ideia hori gorputz bihurtzeko eraikina izan zedin pentsatuta zegoen. Eraikinaren balio estetiko eta bisuala nabarmen handitzen da inguruan duen parke bereziaren diseinuari esker, baita bere kokapenari esker ere, etengabeko ikuspegi panoramikoaz gozatzeko aukera ematen baidu. Jauregiaren ingurune hurbilaren diseinuan laguntasunaren parkea eraiki zen, munduko berdegune berezienetako bat.
Liburutegi nazionala, lerro lasai eta diskretuz osatutako eraikina da. Ikuspegi arkitektonikotik aintzinako etxe serbiarren formak eta material modernoak uztartzen ditu. Eraikinaren funtzio kulturalari eta bertan gordetzen diren balioen garrantziari erantzuten saiatuz. Badirudi, arkitektoek zerbait sumatu zutela liburutegiaren etorkizuneko auzokide ikusgarriari buruz, Zanzaba katedrala erraldoiari. Hori dela eta behar bada auzo osoaren protagonismoa katedralari utzi zion. Arte dramatikoen fakultatea. Berezia egiten duena ez da soilik bere arkitektura brutalista. Ez eta denboraren aurrean biluzik dagoen hormigoia ere. Berezia egiten duena bere isolamendua da. Ez da hiri oian batean eskutatzen. Ahaztutako bloke batean bizi da. Belarrez eta isilunez estalia. Lurrean geldirik geratutako itsasontzi bat balitz bezala, asfaltoaren eta abiaduraren artean nabigatzen du. Hormigoiaren ontzi bat, inoiz bete zen espazio baten erroian. Zergatik dago bakarrik? Fakultatea arteen hiria izeneko proiektu ausarten lehen harria izan zelako, baina hiria ez zen sekula eraiki. Politika Serbiako egunkaririk zaharrena da, aurreko mendearen hasieran sortua Belgraden. Ura hartzen duen eraikina hiriko erdigunean dago, eta paisaia urbanoan nabarmentzen da bai bere alturagatik, bai gauez distiratzen duen dorregarriagatik. Fatxadan ezagunak dira H-formako erliebedun panel bereizgarriak. Eraikinari mugimendu plastiko berezia emoten diotenak. Eraikinak 20 solairu baditu ere, bisualki txikiago dirudi. Lehen 4 solairuak altueraren zati handi bat hartzen duen zokalo berezi gisa diseinatuta bai daude. Belgradeko erdigunetik gertu eta Pionirren auzokide privilegiatua izanik, Geografia Militarreko Institutua arkitektura brutalistaren lekukotasun bikaina da. Bere eraikuntza 1954an amaitu zen, eta eraikinak estilo honen ezaugarri diren hormigoi armatuzko, eskeletozko egituren funtsiozko edertasuna erakusten du. Hala ere, harri artifizialaren erabilerak eta Corbusieren estiloa gogorazten duen fatxada ereduak badute modernismo europarraren eraginik ere. Diseinuaren eta ejekuzioaren elementu batzuek obra hau Jugoslaviako gerraosteko arkitekturaren aintzindari bihurtzen dute. Brise-Soleil sistema aplikatu zuen lehena izan zen, eta printzipio funtzional eta estetikoen arteko batasuna lortzen lehenetarikoa. Bigarren Mundu Gerraren ondorengo lehen urteetan, eraiki izainak argi erakusten du zein garrantzien dia eman zion Jugoslavia sozialistak halako azpiegitura estrategikoei. Gainera, Europako arkitektura progresisten printzipioen arabera pentsatutako lehen eraikin publiko monumental handia izan zen. Herrialdearen modernizazioan etapa berri bat markatuz. Pinki kirol konplexua, pista anitzeko gunea eta barruko igerilekua barne hartzen dituena, 1974an inauguratu zen. Zemun, pabelloia kokatuta dagoen Belgradeko auzoa, nazien okupaziotik askatu zeneko 30 urte horrena ospatzeko. Pinki du izena, Bigarren Mundu Gerrako partizan ospetsua eta Jugoslaviako herriaren heroi gisa aitortua. Eraikina nabarmentzen da duen zabai sistema bereziagatik. 50 metroko luzerako kableekin eutxitako zabaia du. Arkitektoak sinpletasun geometrikoa lortzera eta erabiltzailearen esperientziari erabat egokitutako diseinu funtzionala sortzera bideratu zuen bere lana. Pabilloi erraldoi honetan ezerk ez zuen erabiltzailearen ikuspegia oztopatu behar. Ez da barneko zabaltasun sensazioa eten ere. Novi Beograden dagoen Lasa Kostic, lehen hezkuntzako eskola hartzen duen adreilu gorriko eraikin ikonikoa, eskola bat baino gehiago da. Denboraz gaindiko arkitekturaren ikur bat da. 23. blokobiaren bihotzean,
brutalismoaren adibide zirraragarria eta azken batean modernismoaren maizulan bat. Zementuzko jan bat duten jolastokietatik hasi eta diseinu futuristaraino 1974tik belaunaldi osoak amets egitera bultzatu dituen eraikina. Hladnu perfidnu, svaki pokrет tvoj sviđi mi se. Sve što učiniš ti dobro je. Tako ona traži emociju, hladnu, perfidnu. Svaki pokret tvoj sviđi mi se. Sve što učiniš ti dobro je. Tako drska i obesna si ti, puna ljubavi. Ne zabavi našoj, prava u noći datoj. Našla si emociju, pravu vatrenu. Svaki pokret tvoj sviđi mi se. Sve što učiniš ti dobro je. Tako drska i obesna si ti, puna ljubavi. Svaki pokret tvoj sviđi mi se. Sve što učiniš ti dobro je. Tako drska i obesna si ti, ti si puna ljubavi. Što učiniš ti dobro je. Tako drska i obesna si ti, puna ljubavi. Svaki pokret tvoj sviđi mi se. Sve što učiniš ti dobro je. Tako drska i obesna si ti, puna ljubavi. Svaki pokret tvoj sviđi mi se. Sve što učiniš ti dobro je. Tako drska i obesna si ti, puna ljubavi. Napokon kada se otvori slavina, poteče voda života nam ne fali. Sve bolje i bolje je od prošlosti, pse i mačke sve su nam zarobili. Buldožerom oči nam izrovili. Kako si lijepa slobodo, kako si lijepa i slijepa. Kako si lijepa slobodo, kako si prelijepa.